ekosistema ipar poloa da. Elurretako orbia, Artiko orbia, Lepus articus, ugaztuna da. 58 eta 70 zentimetroko luzera du. Aldu lortu 60 kilometro orduko. Pisatzen du 5 kilogramo. 2 eta 8 kume aldira izan. Kumeak 105 gramo pisatzen du. Erbiak landare txikiak jaten ditu. Kimua, basoko fruituak eta hostoak. Bere usaimena oso garatuta da, eta horri esker janaria aurkitzen du. Ameriketako kontinentaren iparraldeko lurraldeetan bizi dira. Hau da Groenlandian, Artikoaren uharteetan eta Kanadan. Elurretako erbia ez dago desagertzeko arriskuan. Orain, har zuria. Har zuriak handiak dira eta oso ondo jasatzen dute hotza. Arren batez besteko pisua, 350 eta 680 kilogramo artekoa da. Hala ere, tona bateko hartzak aurkitu dituzte. Hartzuriarrak 2,6 metro luze diren bitartean, emeak 2 metrokoak dira. Espezie hau, hartz guztien artean, haragijaleena da. Tundrako uda, Artikoan belartxoak jan ditzakeen arren. Itsas txakurrak, mortxak, elur oreina, azeri zuriak, itsas hegaztiak eta mota askotako itsas ugaztunak jaten dituzte. Hartzuriak bizi dira iparpoloan, Kanadan, Groenlandian, Errusiako kostaldeetan hartzak arriskuan daude berotzen globalagatik. Gure ekosistema sabana da, eta basaburuari buruz hitz egingo dugu. Basaburua 2,5 metroko altuerara irits daiteke, eta 275 kilogramo inguruko pisua du. Afrikako erdialdeko, hegoaldeko eta ekialdeko lautada mendartsuetan eta basoetan bizi da. Batez ere Serengeti, Tanzanian eta Kenian. Belarrez elikatzen diren animalia belarjaleak dira. Ur egunean 2 aldiz edaten dute. Gure ekosistema iparpoloa da, eta otsoari buruz hitz egingo dugu. Otsoa haragijaleen familiako ugaztuna da eta hainbat azpiespezie ditu. Otsoaren pisua eta tamaina alde daitezke. Bizi den eskualdearen azpiespezien arabera. Bere altuera 80 eta 85 zentimetro artekoa da. Gris eta zuriak dira. Haien luzera 105 eta 160 zentimetrokoa da. Gaur egun Ipar Amerikan, Europan eta Asian populazioak dauden. Otsoek jaten dute hala nola ardiak, ahuntzak, bisonteak, kastoreak, arrainak eta hegaztiak. Gaur egun, otso iberikoa arriskuan dagoen espeziea da. Beste faktore batzuen artean bere elikatzeko modua landa eremuetan mehatxu bat suposatzen duelako. Nekazaritza eta abertzaintzako jarduerentzat. Gure ekosistema iparpoloa da, eta pandari buruz hitz egingo dugu. Panda ire zuri eta beltza dauka. Berarrietan muturren pandak ile zuri eta beltza dauka. Pandek bambu kanabera jaten dute. Egunean 40 kilogramo bambu jaten dute. Panda hartzaren familiakoa da. Bere jatorria Txinako herrialdean du. Panda arriskuan dago.